Bai, bai, hori bai. Baina, a ber, bukaeri pentsau izu, xaku. Bost azira eta etxako bukaerai. Bukaeria? Jo, haitxe izan, pentsauko zuzeo ze. A ber, baina, importantiena kortuaten bukaeria, dok. Osa, gentia bukaerin gelikitan, dok. Bueno, hortan arrazoiak, hau bai. Ta zintia hortan ze olikeok. Entzungo izu? Bengaz, eta sortiak eta amartxuk eta behan duz abitze oso. Hoi gure galko esiko elkarrezketiok, ez? Bai, zera. A ber, jarri berriz. Ostei, eske azkenen momentuko genioa, baki, behan dut intxatak. Kalton oste dino jak, 20 minutu eta hortxeno, bale? Benga, hie, egon gaitu gontxen. Bale, bale, aurten objetua zintia ba, etxoien hau. Vale, ontxe noia, ontxarte. Vale, oso ondo. Puta peña, tío. Hostia, fantastikoa. Oizta, Shyamalan egititzakena. El sexto sentido mouko zeo zer, zatezu? Jo, ba, hor Bruce Willis aziratik illa da, ba. Ah, unien itxuta konbizikien, eh? Horizta, la mujer del agua enxuana. Jo, zelako peli txarra. Bai, bai, isok, isok. Ai! Hostia... A ver, bota aurrean, bota aurrean. Importantiena kortuaten bukaeria, dok. Osa, gentia bukaerin gelikitan, dok. Bueno, hortan arrazoiak, hau bai. Eta zintia hontan, ze olikeok. Entzungo iso?